Kaixo eta ongi etorriak saio berri batera, gaur martxoak 22 ostirala, elkarrizketa bakarra izango dugu. Gaurkoan, gure ohiko kolaboratzailea eta historiagilea den Javier Mangado izango dugu. Gamazadaren eta Foru Monumentoaren gaiarekin jarraitzeko, Foru Monumentoaren ezaugarriak kontatuko dizkigu. Baina horrekin hasi baino lehen, goazen betiko edukiarekin. Goazen orain gaurko efemerideekin. Gaurko egun batean, 1584ean, Nafarroako Henrike Bigarrena, Henrik Hamalaugarrena izango zena, Frantzian, Parisen sartu zen. Frantziako errege berria zen otsailaren 27az gero. Protestantismoa utzi eta katoliko bihurtu ondoren, Frantziako koroa lortzeko xedean. Urte batzuk geroago, 1832an, kolera itzurritea izan zen Parisen, eta biktima ugari eragin zuen. Egun berean baina, 1984ean, Pasai Donibanen, komando autonomo antikapitalistetako 5 kideren aurkako segada egon zen. Eta bukatzeko, 1983an, Filesa eskandalua epailearen eskutara iritsi zen. Informeak dioenez, Filesak 1.000 milioi baino gehiago jaso zuen informe faltsuak egiteko eta PSOE finantzatzeko iturria jarri zuen. Aste honetarako agenda ikusiko dugu. Ostiralean, alde batetik, liburu aurkezpena egongo da Txalapartan, Iruñean. Fertxu Izquierdoren 3. ekintza fonikoaz lagunduta egingo du aurkezpena egileak. Eta gauetik, Euria liburua eleberriaren aurkezpen musikatua antolatu du Txalapartak. Sergio Iribarren Kakok aurkeztuko du solasaldia eta Blekin Jenkale banden musikarekin lagunduko dute aurkezpena. Arratsaldeko 8etan Txalapartan. Larunbatean, Neomaren kontzertua egongo da Gaiarre antzokian. 7 gipuzkoarra Gaiarren oholtzan izanen da. Soinu organikoak teknologia berriekin nahasten dituzte, naturaltasunez. Beti ere ikus entzuleak dantzarazteko helburuarekin. Iluntzeko 8etan Gaiarren 15 euroren truke. Ikus dezagun gaurko egunkarien azalek zer dioten. Diario de Noticiasen titular nagusian, UPNek PPrekin eta Voxekin batera udalen defizit margina zabaltzearen aurka bozkatu du. Foru Parlamentuak eskuinaren ezezkoarekin senatuari aurpegiratu dio toki entitateei gastu ahalmena murriztea. Datozen 3 urteetako finantza egonkortasuna estatuarekin negoziatzearen aldeko apostua egin du ganberak. Argazki nagusian, ekitaldian izan ziren ordezkariak ditugu. Titularrean, merituen dekretuak euskara mespretxatzen du. 60 gizarte eta osasun eragile baino gehiagok arauaren zirriborroa baztertu dute. Ekitaldian izan ziren ordezkariek hizkuntza eskubideak bermatzea eskatu zuten. Eskuineko berrietan, alde batetik, Arrasateren etorkizuna datorren astean argituko da. Beste alde batetik, Iruñak Zabalguneko Zibiboxaren eta San Juan Zibikanaren arteko trukea planteatu du. Jarraian, arrazakeriaren aurkako bulegoak batez beste 124 kasu hartatzen ditu hilean. Gainera, Puigdemont zerrendaburu izango da M12ko hauteskundeetan. Ondoren, Osasuna Magna kanporatu du Barsak areto futboleko estatuko kopan. Bukatzeko, Sanferminetako lauterdiko finala Navarra arenatik gertuago dago. Hori koloreko berrian, hiria foroa daukagu. Titularrean, zura aurrera bidearen eta gizarte ongizatearen faktorea da. Nafarroak baso azaleraren 60% baino gehiago ziurtatuta dauka.
Diario de Navarraren titular nagusian, Puigdemont ieslaria Just koalizioaren hautagaia izango da independentzia burutzeko. Kataluniara itzuliko dela zin egin du eta indar sezesionisten batasunerako deia egin du. Argazki nagusian Arrasate daukagu. Aste honetako entrenamendu batean pentsakor. Titularrean Jagobak zalantzekin jarraitzen du. Datorren astean elkartuko gara eta onena zer den erabakiko dugu, esan du entrenatzaileak kontratua berritzeari buruz. Eskuineko berrietan, batetik belateko abotkatuak behatzez egindako esleipenaren susmoa berretsi du. Bestetik, aho batez onartu dute hondakinen planta noainekin akordioa lortu ondoren. Jarraian, Volkswagen Nafarroak fakturazioa murriztu arren, errekorreko mozkinak errepikatu ditu. Bukatzeko erasoa egonda Belosoko etxe batean, familia barruan zela. Goiko berrietan, alde batetik 586 haur pediatrik gabe daude Leitza aldean. Beste alde batetik, Iruñak eskatzen duen zibikan trukea. Azkenik, Osasuna Magnak 38 minutuz eutsi dio Barsari. Gara egunkariaren titular nagusian, J. Izura, A. Isart, M. Delas eta P. Izpuru Pasaiako badiako biktimen senideek hurrengoa esan dute. Kalbario bat da, baina justiziaren eta memoriaren alde jarraitzen dugu. Jose Mari Izura, Pedro Mari Isart, Rafael Delas eta Dionisio Aizpururen arrebek eta anaiek urtero gogoratzen dute 1984ko martxoaren 22an Espainiako poliziak Pasaiako badian bere bizitzekin bukatu zuela. Komando autonomo antikapitalistek Enrique Casas PSEko buruzagiaren aurka egindako atentatuari erantzuteko egindako segada batean. Argazki nagusian, euskaltzaleen marea batek Bilboko kaleak itxi ditu. Eta korrika Bilbora iritsi zen, aurreikusitako ordutegiarekiko atzerapen pixka batekin izan bazen ere. Eta iritsi zirenean, milaka eta milaka euskaltzaleek zapatilak jantzi eta errepidera salto egin zuten euskarari bultzada berezia emateko. Erdiko berrian, EITB Focus inkestaren arabera, sorpasoa eman dezakeen EAJaren eta EH Bilduren arteko berdinketa teknikoa. Ezkerreko berrietan, alde batetik, Puigdemont presidente gai izango da maiatzeko hauteskundeetan. Beste alde batetik, Europar Batasunak berehalako su-etena eskatu du Gazan. Berriaren titular nagusian, Nafarroako 60tik gora eragilek gobernuari eskatu diote merituen dekretua baztertzeko. Aurki onartzekoa duten dekretu horrek debekatu egingo du administrazioko 100 lanpostuetan euskara baloratzea. Kontseiluak elkartu ditu eragileak. Argazki nagusian, 23. korrikan, Berriak eta Ordago Abante konparsak kilometroa partekatu zuten Bizkaiko hiriburuan. Titularrean, Bilbora iritsi da. Beheko argazkiaren titularrean, 2 zauritu tiruz Barakaldon. Udaltzaingoak egin du tiro Arrontegiko zubiaren azpian. Honen eskuineko berrietan, alde batetik, EAJ eta EH Bildu berdinduta ageri dira EITB Focus inkestan. Beste alde batetik, 11 hileko haur bat larritu zauritu da Gasteizen 5. solairutik erorita. Euskal Herria Irratiaren titular nagusian, aste honetan izandako tiroketarekin negozioa egin nahi dela salatu dute Zizur nagusiko bizilagunek. Asteazkenean Santa Cruz kaleko bizilagunak asaldatu zituen tiroketatik 24 ordu pasa ez direla, segurtasun enpresa bat azaldu da auzoan bere zerbitzuak eskaintzen. Beldurraren mezua zabalduz negozioa bilatzen ari dira, salatu du auzokide batek Euskal Herria Irratian. Eskuineko berrietan, alde batetik, greba eginen dute eremu urdineko langileek martxoaren 25, 26 eta 27an. Donier enpresak uko egin dio lan hitzarmen berria negoziatzeari, eta ekainean ezarriko du udalak ordainpeko aparkatze sistemarako baldintza agiria. Horregatik, aste santua baino lehen 3 eguneko grebara deitu dituzte langileak
ELA, LAB, UGT eta Komisiones Obrerako sindikatuek. Beste alde batetik, Idurre Eskizabelen hitzetan, egoera berdin zalegoetara euskara bideratzeko hizkuntz politika eraginkorrak behar dira. Euskara gutxiesten du merezimenduen dekretuak. Ingelesak, frantsesak edo alemanak funtzio publikarako sarbiderako, alegia Nafarroako administraziorako zerbait lan deialdietan, puntuak ematen dituen bitartean, euskarak bat bera ere ez. Salatu du Euskararen Kontseiluko ordezkari nagusia Idurre Eskizabel. Nafarroako 60tik gora eragilek Iruñeko San Francisco eskolan arau berriaren eredu kaltegarrienak salatzeko batu dira bart. Kaixo eta ongi etorriak gaurko elkarrizketara, oraingoan gure ohiko kolaboratzailea den Javier Mangadorekin gaude. Kaixo, arratsaldeon. Ongi eta zuen, zemuz? Ongi, gamazada eta foru monumentuen gaiarekin jarraitzeko. Bai, urte hurrena denez, aprobetsatuko dugu pixka bat, honetan murgiltzeko pixka bat, ez? Eta oraingoan zertan zentratuko gara? Bueno, pues, gaur izango da monumentua bera. Aurreko bietan ikusi genituen hainbat pasadizo eta aurreko garaiak eta aurreko kudeaketak eta orain monumentua egina dugu eta ikusiko dugu deskripzioa eta inguruko hainbat bitxikeri batzuk ere. Orduan, monumentua egin zen Gamazada izenekoaren omenez. Eta Gamazada izan zen, holako herri mugimendu ikaragarria suertatu zen. Germán Gamazo, estatuko ministrariak Hacienda, ondasun ministra zen, eta Nafarroa erresuma kategoria nolabait esateko galdu zenetik, haien eskubideak eta foruak murrizten joan ziren, ez? Eta horan, gauza bat urte batean, beste gauza bat beste urte batean eta hola, kontua mantendu zen nolabait, baina Gamazo honek nahi zuen dirua ukitu, eta dirua ukitzea da problematikoa, ez? Erregimen foralak zeukan diru kodeak eta parekatu nahi izan zuen estatuko beste probintziekin. Eta orduan horia kontraforua zen, altzamendu handia izan zen, herri mugimendua zen altzamendu militarra ere bai, komentatu genuen aurrekoan, altzamendu militar txiki bat gertatu zela, baina herri mugimendua, ez? Eta orduan, Nafarro osoa altzatu zen, horren kontra, ez? Eta kontua bertan bera geratu zen. Historian, garai hartan, sortu ziren hainbat gatazka, Kuba aldean, ozeanatik beste aldera, eta orduan, gauza ez zegoen Nafarroarekin gaizki jartzeko, orduan, bertan bera geratu zen kontua, baina ez gure protestaren gatik, baizik eta egoera ala eskatu zuelako besterik gabe, ez? Eta baina orduan, olakorik berriz ez gertatzeko eta kontzientzia batez ere hartzeko, erabaki zen monumentu handi bat egitea Iruñean. Eta orduan, aurreko egunetan, aurreko hitzaldietan, komentatu genuen gora berak, ez? Eraikitzeko gora berak, eta inguruak, eta pasadizak, eta historiak. Egina dago. 1903an egin zen, ez inauguratu, oraindik inauguratu gabe dago, baina, egina bai, egina zen. Eta orain, komentatuko dugu pixka bat, beren ikuspegia, bere itxura, zer den monumentu hori, guztiok dakigu nolakoa den, non dagoen, eta zer... Handia. Hori da, handia, 23 metro bada, Egin zen, horreko, lehiaketa bat, ideia lehiaketa, proiektuak aurkezteko, ez?
Eta batek irabazi zuen, eta izan zen Manuel Martínez Dubago arkitektoarena. Manuel Martínez Dubago zen iruñatar bat. Iruñan jaioa, 1879an, beraz, 19. mendearen erdian. Familia honekoa zenez, ikastera joan zen Madrilera, eta arkitektura egin zuen. Horrek, bazeukan beste anaia bat, Jose Mari, ere bai arkitektoa zena. Baina Manuel nolabait esateko arkitektoagoa zen. Hemen Iruñan ez zuen egin bakarri monumentua, egin zituen hainbat etxe eta eraikuntza, zibilak, guziak, batez ere lehendabiziko zabalgunean. Iruñean lehendabiziko zabalgunea sortu zen, oso eskasa izan zen, baina sortu zen 19. mendearen bukaeran. 1880 piko eta 80 piko, hamarkada horretan. Eta etxeak izan ziren nahiko dotoreak, nahiko ikusgarriak ziren guziak. Modernistak, estilokoak ziren guziak, eta dira, gaur egun Navas de Tolosa etorbidearen ezkerraldean, zenbaki bakoitiak dauden zonalde horretan, ez? Eta dira, nahiko ongi eginak eta, estilo nahiko berezia, nahiko nabaritzen da Iruña dela, ez? Eta berak egin zuen pare bat, oso politak, eta beste alde batetik, garai hartan nagusitu zen pixka bat, Le Nouveau Art nagusitu zen, estilo hori, eta horria txekitu zitzaion pixka bat. Adibidez, gaur egun oraindik mantentzen dira, Blasco Farmazia, Mercader Eskalean, da aitzinaldia da, nahiko ikusgarria, eta oraindik mantentzen da. Eta Idoate Bitxiden da joieria, Txapitela kalean, eta oraindik badago eraikin hori eta aitzinalde hori. Esan bezala hori, monumentuak 23 metrokoa da, altuera, nahiko handia, altoa, pentagonala. 5 alde ditu, zergatik? 5 merinaldeak irudikatzeko. Nafarroan 5 merinalde daude, 6. da portuetatik arat, baina, hori ez dago gure Espainiako administraziopean, baizik eta Frantzian, ez? Foruak, printzipioz berdinak izan behar ziren, baina bakoitza badu bere momentu honetan politikoki badu eta administratiboki bere zera, ez? Bere teoria edo. Hori da. Eta 5 merinalde, 5 alde. Nahiko garestia suertatu zen, azkenean 200.000 peseta kostatu zen, nahiko garestia garai hartarako, batez ere, bi gauza batzuengatik, baina nabarmentzeko igual 2. Bat zen irudiak nahiko garestiak izan ziren, badaude 6 irudi, nahiko potenteak, goikoa da potenteena, garestiena, horrek bakarrik kostatu zuen 27.000 peseta. Orduan, nahiko garestia. Eta beste alde batetik, aukeratu zen tokiaren gatik. Bai, lurzorua, ez? Hori da, lubanarroa zen, fosoa zen, eta orduan lurra da nahiko malgua. Eta orduan eusteko obra handia egin behar izan zen. Oinarri bat egin zen, monumentua da, baina gero inguruan badauka oinarri bat. Oinarri hori harriz egina dago, eta harri hori da Tafallako harria, Tafallatik ekarria. Eta kare harria, arenizka, motatakoa, eta hemen Iruñan erabili da nahikotxo. Adibidez, katedrala, aintzinaldia, harri horrekin egina dago ere, Tafallako harriz. Zorua ez dago nibelatua, orduan eskailera batzuk daude, gehiago eta gutxiago segun non,
Eta bostaldeetan badaude kateak, kate multzo batzuk jarrita, irudikatzeko Navas de Tolosako gatazkaren garaipena, ez? Printzipioz esaten da originalak direla, bertakoak, osea, Miramamolinen kanpamenduko zera horiek direla, bueno, gauza ez dago hain ziur. Baina kontua da, handaudela, eta gu txikitan betidanik erabili ditugu horiek kolumpio bezala, ez? Jolasteko eta. Hori, pasadizo horiek, guziok, gure alinako guziok, bizi ditugu momentu horiek, jolas horiek, ez? Orain eutxita daude, lurrean eutxita ez zintzilikatzeko, ez? Baina, zintzilikatzen ginen, erortzen ginen ere bai, eta batez ere, zera larrua harrapatzen ginen, zera kateen artean, ez? Eta zelkolako ziztadak gertatzen ziren. Horrek ere izan zuen bere kontua. Protestak hasi ziren errespetu falta zelakoan, ez? Umeek horrela ibiltzea, erabiltzea katea, hombre, zen oso serio eta, baina, gu jarraitzen genuen jolasten eta listo. Horan, bost kate multzo daude, eta monumentua bera, behitik gora hasten baldin bagara, 3 zatitan dago. 3 zatitan egina dago. Lehenengo zatia da 5 metroko altueraz, eta da oinarria, zutabe itxurakoa, baina oinarri sendo bat. Eta hori dago, Almando Zerriko Arrobietako marmolez egina dago. Bost muturretan, baditu bostaldeak, ez, bostalde, eta bost muturretan zutabe bana daude, zutabe sendo bana, haien gainean harrirudi edo eskultura bana jartzeko. Eta badaude, bost harrirudi, bost eskultura. Simbolikoak dira, beren zera irudia da, bata lana, beste bat bakea, beste bat justizia, beste bat autonomia, eta oso importante autonomia, eta bosgarrena historia. Baina pertsonen irudiak dira. Pertsonen irudiak dira, eta bakoitza baitu bere atributuak, ez? Liburua, edo luma, edo ez dakit arma, edo olakoa. Beste egunean pasan nintzen handik eta fijatu nintzen bizka bat. Bai. Nahiko ikusgarria da eta oso esan nahikorra gainera. Osea, bakoitza badu bere puntua eta bere esan nahia. Gero egon nintzen bilatzen neska, aipatu genuen neska. Neskaren historia eta bai. Eta zein da, koroa dara ma? Koroa, bai, gero komentatuko dugu ere bai, beren atributuak eta zer errepresentatzen duen, ez? Eskulturak, bost eskultura horiek Ramon Carmona egin zuen. Honek zen marmogile bat, marmogina zen, Iruñeko marmogina, hemen jaio, hemen ikasi, eta hemen lan egin zuen, Iruñan. Eta harria, hau kanpotik ekarri zen. Frantziako Anguleme herritik ekarri zen. Marmol ona. Baina eskulturak egiteko, oso handia dira, eskultura horiek. Orduan, ez zuen egin bere tailer barruan, ezen tokirik, ez? Orduan, erabili zuen, Zezen plaza. Zezen plazan, montatu zuen, aregunean, ruedon, montatu zuen tailer bat, tresnak eta jartzeko, eta egin zituen bost irudi horiek. Oso bitxia da, ezen gaur egungo Zezen plaza. Ez, Zezen plaza zaharra. Ura bat zen, orain Gaiarre antzokia, eta Niza kafetegia dagoen toki hori guztia zen Zezen plaza. Eta bertan egin zituen bost irudi hauek. Gero, aldeetan, lehenengo zati honetan, aldeetan, bost alde, badaude bost plaka bana, alde bakoitzean.
brontzezko, brontzez eginak, eta izkribu bana. 3 daude gazteleraz eta 2 euskeraz. Bata euskera arruntez, baina bestea da euskera, baina izkiak, letrak dira iberieraz egina. Dirudinez, zelako idazteko modu antzinekoena. Euskeraz idazteko modu antzinekoena. Eta intzuzen, oraingo Irulegiko eskua, orain agertu dena, hor agertzen dira iberiar ikurrak, ez? Bueno, pues ikur horiek erabiltzen dira 5. plakan idazteko, ez? Euskeraz, baina zera horretan. Kontua da, enkargu hori, hemen iberieraz aditurik asko ez egoin, gutxi. Eta orduan, fraide batien kargatu zioten testua eta ikurrak eta hori guztia, ez? Aita Fita izeneko bat. Kontua da, hau, luzatu zela. Luzatu zen bere lanean urte luze bat behar izan zuen. Eta horregatik, eraikuntza luzatu ere bai egin zen. Pentsatu behar dugu, eraikitzeko, hasieratik bukaera arte eta ezen bukatu, izan zirela 8 urte. 8 urte ibili ziren egiten. 1903an agertzen da data, bukaeraren data, baina benetan 3an ezen bukatu zen geroako. Detaile batzu falta zirelako eta hola, baina bukatutzat eman zuten. Eta zergati bat izan zen hori fraidearena, egiteko, bere izkribua egiteko. Eta gainera, hori egin ondoren, urteak aurrera joanik, aditu gehiago sortu ziren iberreraz. Eta orduan, dirudienez, ez da oso zuzena izkribua. Omen ditu, akats batzuk hori espezialistek esaten dute, orduan, geratu zen txapuzila bat dirudienez. Plaka horiek Barcelonan egin ziren. Forjatu, urtu behar izan ziren eta orduan Barcelonan. Hori zen serio bat. Gero, bigarren zatia da zutabe bat. Hori bai, dira argalago, lirainagoa, baina bostaldekoa ere bai, bostalde ditu. Orduan, ura egiteko, harria erabili zen lete. Lete herriko badago arrobi bat, lete da oskia, inguru hartan dago, eta ondoan harria da kare harria, ez da marmol. Da kare harria, baina nahiko dotore, eta handik ekarri zuten. Eta zer daukagu bertan? Bertan, bostalde daude, eta han daudena dira armarriak. Merinalde, 5 merinaldeen armarriak. Sarasate paseleku aldera begiratzen duen aldea, horrek erakusten du Iruñeko armarria, baina izkin batean agertzen da Nafarroako armarria ere bai. Eta beste laua dira, beste 4 merinaldeak ez, Lizarra, Zangoza, Erriberri eta Tutera. Ordan armarriak han daude. Eta gero, muturretan, aldeen artean, 5 zutabe lirain daude. Hori bai oso lirainak direla, ez diote deusi eusten, eta da, apaingarri moduan. Eta 3. zatia, igual ikusgarriena, altuena delako, da zutabe bat, eta haren gainean, zutabe polit bat, eta haren gainean irudia, foruen irudia, Nafarroaren irudia, eta hori da ezagunena. Beti, toki guztietatik ikusten dena, eta hori da Rosa Oteizaren kontua sortu zuena, eta hori guztia, ez? Zutabea da gorria, oso polita, eta hori da marmolez egina,
Baina marmol hori atera zuten, ekarri zuten Aizkorbetik. Aizkorbe dago Iruzun gainetik, osea, Iruzunera joateko Iruñetik Iruzunera, goi olako lepotxo bat igotzen da, eta justu muturrean, orain autobidea aparte geratzen da. Dago herri bat eta da Aizkorbe. Beraz, handik atera zuten harria, eta erdian agertzen du izkribu bat, bukaeraren datarekin, 1903. Baina esan bezala, ezen orduan bukatu. Oraindik jarraitu ziren pixka bat lanetan, eta, detaile batzu, baina, eskultura baten bat falta zen, eta baina bukatu zen eman zuten. Eta zutabearen gainean badago txapitel bat, eusteko azkeneko irudia eta da Nafarroaren irudia, ez? Brontzezkoa da ere bai, horrek kostatu zuen 37.000 peseta, oso garestia, eta emakume bat da. Emakume hori horren eredua izan zen Rosa Oteiza, horreko egunean aipatu genuena, ez? Eta egilea da Manuel Martínez de Ubago arkitektoaren anaia, Jose Maria. Eta hortik dator, hori, neska oso gaztea zen, bere maitalea omen zen, eta orduan, aurreko historia guztia, ez? Orduan, eskultura horrek baditu bere ezaugarri batzuk, atributo batzuk, ez? Koroa, irudikatzeko Nafarroa erresuma izan zela, orain ja ez dago, baina erresuma izan zen, eta gainera gu Nafarro oso harro gara, oso barreneratuta dugu erresuma izanarena, ez? Orduan, eta han ahazteko sekulan ere esatzen zeko, ez era erresuma izan ginela. Brontzez egina, esan bezala ez, altuera 5 metrotakoa da, maten du ezain beste, baina 5 metro ditu, eta 3.000 kilo, oza, bada. Ia ezer. Bai, horregatik oso ongi eutxita egon behar da, klaro, monumentua oso sendoa da. Nafarroa irudikatzen du, Nafarroako erresuma, hortik koroa, eta janzkera da oso klasikoa, da tunika bat, eta hola. Eskuineko eskuan, berak erakusten du, altxatzen du ezkerreko eskua. Eskuineko eskua, erorita dauka, zintzilika dauka, eta ez da, normalean ez da ongi ikusten edo ez gara ongi fijatzen, baina baditu bere atributuak, bere ezaugarriak, baditu eskuineko esku horretan. Eta da kate bat hautsia. Simbolizatzeko, irudikatzeko, konkistaturiko askatasuna irudikatzeko. Osa, gu konkistatu izan ginen, ez adostatu. Orduan, gure askatasuna dugu beti gogoan. Eta hori irudikatu nahi du. Kate hori hautsi nahi dugula, edo hausteko gaudela, eta hautsiko dugula euskalo, baina gogoratzeko. Kate bat dagoela, ez? Eta hautsika. Ezkerrean, zer dauka? Nola? Ezkerreko eskuan. Eta ezkerreko eskua, aurrean daukana, gora eta aurrean daukana, dauka pergamino bat. Holako izkribu bat, eta horiek dira foruak. Aldarrikatzeko gure foruak ezin direla ukitu. Arro gaude eta gureak dira eta gu mantendu behar ditugu. Larruki edo pergamino bat erakusten du, eta foru legea. Baina honetan ere bai baditu ezaugarri batzuk. Eta da, mairuen arma, moroen arma. Hori guztia dator, Navas de Tolosako gatazkatik nola baita esateko, ez? Moruen, mairuen kontra. Hor ere badago bere gora berak. Teorian, historiak kontatzen duena, da Iberiar Peninsulako errege guztiak, 4-5 zirela, ados jarri zirela
haien kontra, osea, moroak, mairuak botatzeko, ez? Espainiatik, peninsulatik botatzeko. Eta, bueno, pues, gatazka bat sortu zen, Navaste Tolosa horretan, eta orain bost errege guztiak bat eginda joan zirela, ez. Hori sortu dirudienez, hori historialariek esaten dute, dirudienez bat izan zer liderra, Gaztela eta hor, izan zen liderra eta besteak nolabait behartuta. Osa, Nafarroako erregeak, bueno, noraino zegoen implikatuta, ez araino. Baina nolabait, bueno, joan zen. Eta gero, ja, mairuen zera nagusia, Mirama Molin, errege edo kalifa edo dena delakoa, bueno, bere kanpamendua osatu zuen, zera katez inguratua defendatzeko, eta hori kankistatu zen, eta dirudinez, Antzogure erregeak zera matzaz, makilaz, apurtu zituen kate horiek eta ekarri zituen ona. Eta orduan horiek dira, irudikatzen diren kateak. Orduan, mairuen armak, gaindituta, armak eta eskutu bat eta kasko bat edo bi daude, eta orduan, han irudikatzeko hori ere bai, ez? Eta hori da, deskribapen osoa, ez? Kontua da, hori, 1903tik eta 20. mende osoan barna, ezen oso zaindu izan monumentua. Eta orduan, poliki, pixkanaka, joan zen ondatzen, ez? Eta ja, halako momentu batean, jendea hasitzen protestaka, beztuta ziren, eskulturak, gero, usoak daude inguruan, orduan haien akakak eta historiak zinginduta, eta orduan, ja, zaharberritze bat behar zuen. Kontua da, zaharberritze hori ez dela aurrera eraman, ja, 21. mendera arte, osea, dela gutxi arte. Eta orduan, bai, egin zen oso sakona, eta orain, bai, ja, mantenduta dago, eta oso polita. Dauka, hasierako itxura bera, edo? Bai, lehengo itxura bera, baina urteetan galduta. Adibidez, goiko zutabearen kolorea, gorri dena, gorrizka dena, nik gogoratzen dut galduta zukala, ezen gorria. Eta orain bai, orain gorria dago, marmola da txuri-txuria, ez belztuta edo la. Bai, orain polit-polita. Orain ja asko zer politagoa dago, ez? Eta hori da guzia, gaurkoz, inguru horretan igual beste batean jorratuko dugu, ze ingurua, ez monumentua bera, eta monumentuan den inguruan dauden kalea, pasabidea, diputazio eraikina eta hori guzia, badituzte bere bitxikeriak. Adibidez, Irati tranbia hortik pasatzen zen, egiten zuen olako zera ibilbide kuriosoa, oso bitxia, eta hainbat gora bera, oraindik badaude seinale batzuk, arbol batean badaude seinaleak, gero badaude koska batzuk bombardaketa, gerra zibileko bombardaketa baten lekukoak eta horrela. Orduan, igual hemen utziko dugu. Bale. Eta hurrengoan zer kontatuko diguzu? Hurrengoan igual hasiko gara pixka bat kontatzen Irati tranbiaren ibilbidea Iruñean barna. Oso kurioso da. Eta nola ibilbide horretan nola aldatuz joan den hiria. Ze aldaketa oso sakona, batzuk oraindikan, itxura batzuk gordetzen dira oraindikan, gehienak ez, baina zer zegoen, nondik ibiltzen zen tranbia hori eta hola, nik uste dut interesgarria da, ze hori galduz doa pixka bat. Orduan, berpizteko pixka bat kontua. Primeran, Javier, egon gara hurrengo batean, eta mila esker gurekin hitz egitera etortzeagatik, eta historia eta bitxikeria hauek kontatzeagatik. Ederki, esker mile. Gaurko eta
asteburuko eguraldia ikusiko dugu. Gaur, ostirala, iluntzean euri pixka bat egingo du Kantauri isurialdean. Goizean giro eguzkitsua gailenduko da lurraldearen zati handi batean. Itsasertzean eta inguruetan izan ezik, horietan bere hodeiak estalituko dute zerua. Arratsaldean kostaldeko hodeiak barnealdera zabalduko dira, eta iluntzean zerua estalita geratuko da. Arratsalde gauean, gainera, euri pixka bat egingo du, batez ere ipar isurialdean. Hegoaldera nekez iritsiko da euria. Tenperaturak ez du aldaketa handirik izango barnealdean, aldiz apur bat jaitsiko dira kostaldean. Iparraldeko haizea ibiliko da, arratsaldean bizi. Larunbatean atertu eta argitzera egingo du. Goizaldean eta goizeko lehen orduetan zerua estalita egongo da eta euria egingo du, batez ere ipar isurialdean. Eguerdi aldera hodeitza pixkanaka saretzen hasiko da eta atertu egingo du. Arratsaldean ostarte zabalak iriko dira edonon. Iparraldeko haizea ibiliko da eta tenperatura maksimoak asko jaitsiko dira, batez ere barnealdean. Tenperatura minimoak egunaren amaieran neurtuko dira eta orduan hotz egingo du. Igandean giro eguzkitsua egongo da. Temperatura maksimoak gradu pare bat igoko dira eta zeruan urdingune zabalak ikusiko ditugu, batez ere egunaren erdialdeko orduetan. Goizean goiz eta egunaren amaieran behe hodeiak izango ditugu ipar isurialdean eta egun sentian behe lainoa sor daiteke bailara batzuetan. Goizaldean hotza izango da, batez ere barnealdean, eta izotza egingo du Araba eta Nafarroako zenbait lekuetan. Haizeak iparraldetik eta ipar ekialdetik joko du. Orain parlamentuko galderekin joango gara. Baztertu eginda 0-3 urteko zikloaren sare pribatura eratzeko proposamena eta honen inguruko galderak izango ditugu gaurkoan. Bai, UPNek lege proposamen hori aurkeztu zuen 0-3 zikloari buruzkoa eta kontra agertu ginen. Proposatzen zuena zen alde batetik eta horretan ados gaude denok, ez dago zalantzarik, 0-3 doakoa eta unibertsala izatea eta plaza gehiago sortzea poliki bai. Eta horretan ados gaude denok ez dago arazorik. Baina proposatzen zuen modua unibertsaltasun horretara iristeko da bonoa, familiendako bonoa, alegia familia bakoitzari bonoa ematea, hor bakoitzeko bonoa ematea eta bono horrekin, dirulaguntza zuzen horrekin, edozein eskoletara joan ahal izatea. Izan pribatua, izan publikoa, izan kudeaketa pribatukoa, izan kudeaketa publikokoa, edozen 0-3ko ikastetxetara legia. Eta gu proposamen horren kontra gaude, hain zuzen ere. Berriki eztabaidatu dugu hemen parlamentuan osoko bilkuran UPNetik heldu zaigun lege proposamen bat. Dakizuen bezala horren kontra egin genuen eta ahal badut modu laburrean eta aleketarienean saiatuko naiz azaltzen zer dela eta. Lehenik eta behin igual importantea da jakitea zer da zehazki UPNek ekarri ziguna. Eta bada 0-3 urteko ume guztientzako hezkuntzan edo lehenengo etapa horretan, ziklo horri dagokion horretan doakotasuna bermatzeko proposamena zen. Haren aburuz, bere proposamen horren bidez egiten da benetan doakotasuna bermatu, zergatik. Orain, gobernuak ezarri duelako doakotasuna soilik haur eskola publikoentzako. Eta UPNek ekartzen zuena zen doakotasuna eskola publiko eta haur eskola pribatuentzako. Ez zuzenean eskolei ordainduta, baizik eta ume bakoitzari edo familia bakoitzari, ume bakoitzeko txeke bat eman da. Ordaindu ahal izateko aurreskola, beraiek nahi duten aurreskola eta aukeran dituzten guztien artean
hautatutako hori ordaindu ahal izateko txeke horren bidez. Baina, igual publikoetan zein pribatuetan baliatu daiteken txekea izanik. Karo, beraiek azaldu zuten, UPN-koek azaldu zuten, horrek bai benetan ziurtatuko zuela benetako doakotasuna. Geroa baina, zer uste dugu? Uste dugu batetik, egun gobernuak ezarri duen neurria ez duela ziurtatzen erabateko doakotasuna, baina gainera larriagoa dena, bada doakotasuna ziurtatzen diola egun eskola publiko batean plaza duen horri, baina ez duela ziurtatzen denentzako plazarik, sare publikoan. Guk beti defendatu izan dugu doakotasuna unibertsaltasunarekin lotua etorri behar dela. Eta ziurtatzen dugulik denentzako plaza bat egon daitekela sare publikoan, eta sare publikoak ezin badu hartu biladitzala behar bezalako bideak egun beste etapatan edo zikloetan egiten duten bezala, baina sare publikotik egin behar dela bermatu unibertsaltasuna. Hau da, denentzako plaza bat egon daitekela bermatu behar dutela administraziokoek. Orduan, departamentuak egun ez du bermatzen hori, inondik ere, plaza askoz gutxiago dagoen eskaera baino, eta karo, plaza duenak bai horrek eskola publiko batean, aurre eskola publiko batean, plaza duen horrek bai doako plaza izango du. Baina plaza gabe jende honitz dago, eta eskola pribatuetan izan duten ume honitz dago oraindik ere, eta horiek ez dute doakotasunik. Orduan ez da egia bermatzen ari denik ziklo horrentzako doakotasuna. Horregatik, ez datoz bat, ez gobernuaren politikarekin, ez UPN-ek ekarritako ustezko soluzio horrekin. Zekar honik ere, azaldu nien UPN-eko kidei, beraien aburuz horrela bermatzen zela doakotasuna, azaldu nien, ez ez. Horrela bermatzen aldela, txeke horre bitartez, plaza bat dutenen txako doakotasuna. Baina oraindik ere geldituko ziren ume honitz plazik gabe. Eta ez da plaza falta bakarrik. Iruñean eta oso toki jakinetan, hau da, populazio gehien konzentratzen den hirigune honetan, badira itxaron zerrenda luzeak. Baina hori arazoa da, eta gure lurraldean ematen den beste bat, da landa eremu zabal bat daukagula, eta landa eremu horretan, tokia honitzetan, ez dela eskaintzen zikiera 0-3 zikloa. Orduan, zikloa edo zerbitzua eskaintzen ez duzun honetan, esatea, jada, esarri duzula 0-3-arentzako doakotasuna, oso relatiboa da. Aurrekoan kontseilariak zuzenean galdetu zigun geroa baikoi, eta zuek ez daudete, doakotasunaren kontra, esartzearen alde, baina unibertsalizatua duzunean zerbitzua. Eta ziurtatzen alduzunean denek ere izan dezaketela plaza bat. Bestela, uste dugu nahikoa neurri populista dela. Eta ikusiko dugu zer nolako garapena duen, orain matrikula eta gero, ia handitzen den eskaera eta nola konpontzen duen. Gu Nafarroako gobernuari sostengua ematen dion akordio politiko programatikoa argi eta garbi uzten zuen. Itunpeko hezkuntzako unitate gehiago ez gehitzea, ez eratzea, ez? Egia da plantatu zen proposamenean itunpeko termino hori ez zen agertzen, baina argi dago helburua horixe dela. Itunpeko hezkuntza diru finantzaketa gehiago ematea. Orduan guk ez dago bat ere ados proposamen horrekin eta hala bozkatu genuen horren kontra. Eta ikusi da alderdi gehienak horren kontra bozkatu zuen. UPN proposatzen duen bonoak egiten duena da guk planteatzen dugunaren kontrako bidea hartu, ez? Kontuan hartu behar dugu Nafarroan 119 bat haurreskola daudela, eta dagoen arazoa da dibertsifikazio izugarria dagoela, anabasa handia, eta guk proposatzen duguna da
homogeneizazio bide bat egin behar dela, ez? Batzuk pribatua dira, besteak publikoak eta kudeaketa oso anitzekoak. Eta nahi baldin badugu 0-3 integrala osoa, hezkuntza sisteman txertatua eta behar den bezala eskainia, ikastetxe horiek, haurreskola horiek guztiak egin behar dira bateratu, homogeneizatu, eta kudeaketa eredu txukun bat lortu, bai? Eta bono honek egiten duena da kontrako bidea, alegia indartzen du dibertsifikazio hori, familiak zuzenean bono bat izango lukelako nahi duen ikastetxera joateko. Eta guk indartu nahi dugun eredua da publikoa, bateratua, harmonizatua dagoena eta hezkuntza sistemaren parte eta oinarri dena. Bueno, UPNek ematen zituen argudioak horiek ziren, badakizue hauek beti baliatzen dutela askatasuna. Hezkuntza sari direnean, baina bermatze aldera beraien askatasuna, gainontzekoena mozako lasaien. Orduan, beraien askatasuna edo beraiek askatasunez erabaki ahal izatea nora eraman nahi duten euren seme-alaba, ez? Eta igual diola pribatu bat den edo publikoa den zentroa, ez? Eta denetan ere bermatu behar dela doakotasuna, bale? Hori zen proposamena, horregatik egiten zuten txeke bat eman familiei eta familiek gastatu ahal izatea edozein eskolatan hori zen premisa. Baina esaldu da bezala horrek ez du bermatzen doakotasuna denentzat, izan ere denentzako plazarik ez baita. Eta guri iruditzen zaigu hori egin aurretik, baita doakotasuna gobernuak esarri duela, esarri aurretik, lan asko dagoela egiteko, eta zikloa bera egin behar dela ongi antolatu. 0-3ko plataformarekin orduak eta orduak izan ditugu elkarrizketarako, eta euren ekarpenak oso garrantzitsuak dira. Beraiek barrutik eta ongi ezagutzen dute zikloa, eta badakite zeintzuk diren beharrak, eta badakite zein den horren errealitatea. Karo, pentsa, ari dira ratioen jetxiera eskatzen edo hobezala, hezitzaileen ratioa handitzea. Umeko hezitzaile gehiago edukitzea, ezta? Eta hori ez da bermatzen ari oraindik. Pentsa, handitzen baldin bada ume kopurua. Ez bada bermatzen, hezitzaile kopurua handituko dela neurri berean edo behar den neurrian, hor ere bai eman daiteke beste urraketa bat, ez? Orduan, iruditzen zaigu sektorearekin egin behar dela lana. Federación Navarra Municipios y Concejos horiekin ere bai, ustez ari dira lanean, baina gero ez dago horren frogarririk. Ze kontseilariak esaten du baietz, baina federaziotik diote ezetz. Eta nik uste dut ezetz. Badela, mai bat antolatua, behin odo bitan, edo euskal oso gutxitan elkartu dena, bino ez dena aurreratu ezer horretan. Eta hori da, benetan importantea dena. Asaltzea horrengi zein den egoera, edukitzea datu guztiak, ere bai, eta hori EH Bilduk hori orain pasaden osoko bilkuran ere beste behin galdetu zuen. Eskatu zuen aurrekontu betxuentzako hitzarmenean, egiteko prospekzio bat, edo aurrera begira ez, bertain eta luzera, zeintzuk izan daitezken jaiotzen aldetik datuak. Ia zen neurritan jaitziko diren, datu horiek, edo nola, edo mantenduko den, edo handituko den ume kopurua Nafarroan, ia ze aurre ikuspen dagoen horretan, ez? Naztatari omen da, hori aztertzen, baina oraindik ez dakigu ezer ez horren inguruan. Orduan ez ditugu datuak zehatzak, baina haratago. Badira Nafarroan igual 8 modu ezberdin antolatzeko 0-3a. Behin eta berriz errepikatu dugu importantea dela hori dena ordenatzea, hori dena homogeneizatzea, hori dena antolatzea behar den moduan zerbitzu homogeneo bidezko eta zilegi bat eman ahal izateko. Eta ez dira hori egiten ari. Eta bien bitartean oso bateko neurriak agertuz ari dira lanean departamentutik eta hemen ere bai, horren aurrean, bote prontismoaren aurrean, bote prontismo gehiago, ezta? Eta ez zaigu serio iruditzen, orduan, jardaitezela, sektorearekin batera, hezitzaileekin batera, udalerriekin batera, ze udalek ematen dute zerbitzua toki gehienetan. Ez da departamentua bera, han zerbitzua ematen duena. Ezinbestekoa da jartzea beraiekin, eta edozein neurri hartu behar dela, beraiekin adostuta izan behar du. Eta ez dira horrela lan egiten ari.
Hori ezin da ongi atera inoiz ez. Eta, klaro, orain daukagu zer, doakotasun partzial bat, plaza falta, eskolik ez duten monton bat udalerri, zerbitzua eskaintzeko 11 modu, hezitzaileak hartatzeko, kontratatzeko eta beraiekin lana egiteko antolaketa falta izugarria, departamentutik, Orduan, ez zaigu serio iruditzen, baina, otera da kontseilariak esatera, orain bai, orain jada 03a doakoa izango dela. Norentzako. Eta ze preziotan. Orduan, oso kezkatu da, gaude horrekin. Eta horri guztiari zer eta 2 urteko gelak gaineratu dizkio departamentuak. Zabalduz beste eztabaida bat sektorean barruan, eta eskola komunidadean barruan, eta hemen politikoki ere bai, eta sindikalki, eta ez dugu uste momentua zenik zabaltzeko eztabaida hori. Beste gainontzeko guztia egiteke dagoenean. Eta bapatean ateratzen da horrekin. Bapatean Pedro Sánchezek berak bere investidura hitzaldian agertu zuen, pasaden azaroan. Irekiko ditugu 2 urteko gelak, esan denuen, irekiko ditugu 2 urteko gelak ziurrenera, ze hemen, zoritzarrez, eta hori salatu izan dugu behin eta berriz, nik neuk egin izan diote hori leporatu hemen, 11 bider kontseilariari, gehiegi begiratzen dugu Madrila, eta han esaten dutena, hemen horri edo men egiten diogu beti departamentutik. Alderdi sozialista bertan arduradun dagoenetik. Orduan, han esaten bada, haitzen onuragarriak direla 2 urteko gelak, 2 urteko gelak ditugu hemen. Eta lanbide heziketarekin, lanerako formakuntzarekin, orain 03arekin, segregazioarekin, 11 kontuekin, eginda bertako politika importatu honera eta aplikatu behar ez den bezala. Eta hemen daukaguna behar bezala antolatu gabe. Orduan, iruditzen zaigu oso neurri estemporaneoa dela eta gure antolamenduarekin eta gure lurraldearekin zerikusirik ez duena. Beraiek leporatu digute guri, zehazki geroa baien baitan EAJ-ko gizon eta emakumeak bagaudelako ere bai. Eta karo, zer diote, Euskal Autonomia Erkidegoan 2 urteko gelak aspalditik daudela zabalduta. Bai, eta? Ura da beste lurralde bat, beste realidade bat, beste antolaketa bat, Nafarroak badu bere realidade propioa. Badu bere identitate propioa, baditu bere behar propioa, badauka bere mapa berezia. Eta gure apostua hemen, beti izan da, 03a osorik hartzea. Are gehiago esango nuke, nik kontseilari nintzela, luze aritu ginen eztabaidan, jardunaldietan, eta mahai inguruetan, eta lan polita egin zen, orduan aitoretzarte zegoela eskola kontseiluan presidente, 06 etapa osoa horren inguruan. Orduan, guretzako importantea da errespetatzea 03a, alderik mantentzea 03a, banatu gabe eta horri erantzutea. Eta antolatzea Nafarroarentzako behar bezalako 03a. Baina momentuz ez gara lortzen ari. UPN-ek hori, azken finean haurtxeke baten antzekoa ez, aurkeztu zuen, proposatu zuen ez, familiek aurreskolak, bai publikoak, bai pribatuak, ordaintzeko diru laguntza bat. Beraiek argudiatzen zuten, alde batetik ez daudela plaza publikoak aurreskoletan, eta egia da, ez daude nahiko plaza publikoak ez, baina guk uste dugu egin behar dena da hori, sare publikoa indartu eta aurreskola gehiago eratu. Beste alde batetik, esaten zuten, gurasoek ikastetxea edo aurreskola erabakitzeko eskubidea dutela. Egia da, eskubidea dute, nahi duten aurreskolara edo eskolara eramatea bere seme alabei, baina pribatua hautatzen baldin badute,
bere diruarekin oraindu beharko lukete. UPNek eta eskuinak proposatzen duen doakotasun eredua da, bonuaren bidez, doakoa izan dadila 0,3, baina pribatuan eta publikoan berdin-berdin, guk gure eredua beste da. Publikoa eta bateratua eta harmonizatua eta integrala. Beraz, doakotasunerako irizpide desberdina ditugu. Denok bat gatoz, doakoa izan beharko duela lehenbailen, hori bai. Ez batzuk ez bestek, ze ez departamentuak esarri duen politika ez, eta beste alderdi batzuek esatearako orain UPNek, aurretik antzeko lege proposamen bat ekarri zuen PPek, eta etzen sikiera eztabaidatzera ailegatu. Orduan, ez dut uste hori bidea denik. Gure aburuz, bidea beste bat da. Da jartzea, esartzea eragileekin, adituekin, udalerriekin, eta denen artean bilatzea formularik eraginkorrena. Eta gure beharrei hobekien erantzuten aldien proposamenak, ezta? Eta horiek behin aztertu eta gero, adostea, zein den egokiena. Hitz egin izan dugu maiz partzuergo baten inguruan. Eta han Euskal Autonomia Erkidegoan ere bada partzuergoa. Egia da han 0,2 artekoa dela. Izan erean 2 urteko gelak baitituztea aspaldidanik, ez? Esan dugun bezala. Minu hemen guk proposatu genuen aldaketaren legealdian partzuergo bat sortzea, eta hartzea denak horren baitan eta saiatzea urtik erantzuten lurraldean zonalde ezberdinetako beharrei. Eta mantentzen dugu hori litzatekeela modurik egokiena lana egiteko ziklo honi begira. Ez dira horretan aurrera egiten ari, eta gainera ez dago bestelako proposamenik. Orduan, nik dakidala egun mahai gainean jarraitzen duen proposamen bakarra guk utzi genuena da. Partzuergoa hori osatzearena. Eta gainera modu mankomunatuan lan egitearena. Baina momentuz ez da hori egiten ari. Eta gure aburuz, geroa bairen iritzitan hori izango da benetan doakotasuna unibertsalidadearekin, unibertsaltasunarekin batera bermatzen alduen modu bakarra, edo bide bakarra. Ez gure ustez ez dago bat ere konponbidea. Egin behar dena da hori, 0,3 bitarteko zikloko haurreskolak gehiago egin, plaza gehiago eta eskaintza igo, eta orduan, doakotasun horren alde joko dugu. Ezinbestekoa da plaza publikoak egitea horren alde jotzeko. Gai librea aprobetxatu nahiko genuke, korrika orain Nafarroatik pasatzen ari dela, korrikaren eta euskaren aldeko mezu bat bidali nahiko genuke. Korrikak 23. edizioa du aurtengoa, 40 urte baino gehiago euskararen alde. Korrika da euskaren aldeko aldarri kolektibo izugarria, lekukoa pasatzen diogu elkarri, 2 urtetik behin, eta bat egiten dugu gure hizkuntza, nazio hizkuntzarekin, ezta? Beraz, zoriondu nahi dugu gaeka, zoriondu nahi ditugu antolatzaileak, koordinatzaileak, eta milaka eta milaka pertsona horiek egunero errepidetara ateratzen ari direnak, ezta? Eta, animatu nahi ditugu herritar guztiak igandean Baionara joatea, korrikaren amaierara joatera. Hori bultzatu nahi dugu, beraz, arro, herri, korrika. Igual hezkuntzarekin lotua. Aprobetxatuta gaur leri egokitu zaidala. Perfecto. Ze justo ostegun honetan ere eztabaidatuko dugu kasu honetan kontigo zurekin taldeak ekarritako hezkuntzan inguruko mozio bat. Bada eskola publikoaren aldeko mozioa eta orain matrikula garaian gaudela, animatzea aldera familiak beraien umeak matrikulatzen eskola publikoan. Baiezko botoa emango diogu jakina horri, izan ere geroa bairentzako hori baita gure hezkuntza sistemaren ardatzetako bat, eta beti izan baitugu hori ardaz gisa eta egin izan baitugu horren aldeko apustua, eskola publikoaren aldeko apustua erabatekoa. Laika eta publikoa, baina 3. hanka bat falta zaigu, eta bada euskalduna ere bai. Eta kontigo zurrenikinek kasu honetan ez du hori proposatzen,
Guk maigaineratuko dugu aukera hori ere bai, eta baliatuko dugu unea animatzeko familiak matrikulatzen baita ere euskara duten ereduetan. Gure honetan, bai D ereduan, bai A ereduan ere bai, interesgarria iruditzen zaigu A eredua euskara gerturatzeko gure komunidadeko ahalik eta ume gehieneri, eta edo gehienengana, eta hori bultzatzen ere jarraituko dugu, eta jakina D ereduaren aldeko apustua. Orduan horra eztabaidan, beste behin eskola publikoa bai, baina euskal eskola publikoa ere bai. Gero abaitik behintzat hori defendatuko dugu, eta horren alde egingo dugu ostegun honetan ere bai, parlamentuan. Osangi mila esker. Datorren ostegunean, martxoaren 21-an, Carlos Guzmán, Kontigo Zurekin bozeramaileak, parlamentuko bozeramaileak, aurkeztuko du proposamen bat eztabaidatzeko osoko bilkuran. Ebazpenaren proposamenan, Nafarroko parlamentuak familiak animatzeko, bere seme-alabak hezkuntza sare publikoan matrikulatzeko animatzen du, ez? Aste honetan, sare publikoaren eskoletako aurre matrikulazioa ireki egin da, eta, gure alde animatu nahi dugu familia guztiak, Nafarroko familia guztiak, beren seme-alabek Nafarroko sare publikoko ikastetxetan matrikulatzera. Pasaren urtean, 2023-2024ko ikasturtean, eskolak hasi zituzten 3 urteko gelan, 5.000 umetik, 5.000 ikasletik, 173,7 sare publikoan hasi egin zuen. Orduan, nabarmentzekoa da zifra horiek, eta nahi duguna da, gero eta ume gehiago sare publikoan matrikulatzea. Gaurkoz, hau izan da dena, astelehenean itzuliko gara eduki eta elkarrizketa berriekin. Asteburu oso ona pasa. Agur! Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.